Euskaraldia bertan da. Bueno, ba, batez be horregaitik, ez da? Askotan, nia oso arrotz sentitzen azelako nire hizkuntza euskera danen erderazitea, eta oso arrotza danitzako pertsona konkretu horrekaz erderaz ibiltea orduen. Askotan saiatzen hasen arren, eta bueno, ba, bultzada hori emoten duten arren, inertziak eta eurek erderaziteak beti eta holan, ba, eraten dozku beti ba, erderak irebaztera zentzu horretan. Orduen, horregaitik gure dut, ia Euskaraldi honegaz, behintzen lortzen dugun egun horretan zehar euskera bultzatzea modu honetan, eta holan, ametik aurrera bere, ia oingo bigarren Euskaraldiagaz bada garaia eta egiten dugun jente horregaz bere euskeraz. Hartze dut parte, aurten ja serioago eta nire ohiturak aldatzeko eta osea, euskaraz bizitzeko autua egin nahi dudalako eta osea, horretan ari naizelako. Bueno, ba, esan bezala nire ustez hau garrantzitsua delako, sarik eta egitea garrantzitsua delako, lan asko dagoelako egiteko, bai maila handian eta bai maila basuan edo hurbilekoan ere, orduan bai guztion artean horrelako ariketak eginez lortzen dugun pizka bat euskara kalera ateratzea eta ba, euskara erabiltzea. Nik parte hartzen dut ere euskaraz bizitzeko autua egin nahi dudalako eta bueno, orain dela denbora bat nire lagunekin harremana aldatzen saiatzen ari gara. Orduan pues horretan sinisten dudalako eta euskara sustatzeko. Oso ondo. Vale.